Ondo jaten dugu Euskal Herrian? Orokorrean bai, gure dieta orekatua da. Fruta barazki eta arrain asko jaten dugu. Ez dugu haragi asko jaten, arkumea jaten dugu. Gainera ardoa edaten dugu eta sukaldean oliba olioa erabiltzen dugu. Ardoa, ona da? Bai, otorduetan baso bat ardo edatea ona da. Jende askok dieta egiten du. Argaldu nahi du. Egia da. Jendeak errezeta miragarriak nahi ditu, baina argaltzeko errezeta bakarra dago. Gutxiago jan eta ariketa fisikoak egitea. Ur asko edan behar dugula esaten da. Egia da? Guk gutxi gora bera 2 litro eta erdi behar dugu eguneko, baina elikagaiek ere ura daukate. Beraz, litro eta erdi bat edatea nahikoa da. Eta esnea? Esnea oso garrantzitsua da. Kaltzioa eta proteinak dauzkalako. Egunero litro erdi bat edan behar dugu, eta beste esneki batzuk hartu. Zenbat arrautza jan behar dira? Astean 3 arrautza. Zer ez dugu jan behar? Jan azkarra, ez da ona. Saihestu egin behar dugu, koipe eta gatz gehiegi dauka eta. Gozokiak eta janari koipetsuak ere gutxitan jan behar ditugu.